Llevamos unos cuantos años sensibilizando a la población de Arratia sobre la buena gestión de los residuos. Nos hemos dado cuenta que una de las medidas más adecuadas es prevenir en la generación del residuo orgánico. La campaña que estamos desarrollando ahora está dirigida a diferentes sectores de la población. Por una parte están los grandes generadores, por otra parte está la hostelería y el comercio y por otro la ciudadanía. Entre las actuaciones que tenemos previstas, las dirigidas a los grandes productores va a ser hacer auditorías, hacer unas mediciones del excedente y entregarles unos planes personalizados para sus establecimientos. Para el tema de hostelería y comercio, estamos desarrollando una campaña de sensibilización para la ciudadanía, hemos organizado unos talleres de cocina de aprovechamiento y también hemos buzoneado unos folletos de sensibilización. Y a los centros escolares también hemos preparado un material especial para el alumnado y también para las familias. Guretzat erronka bat izan da jantokia. Orain dela hilabete batzura arte eduki dugu garraiatua, jantoki, sistema garraiatua eduki dugu. Eta orain dela hilabete batetik aurrera, bertan sukaldatzen dugu. Guretzat hori, eraldaketa izugarria izan da. Igertzen da ganera janariaren kalidadean, umeek askoz hobeto jaten dute, danetik jaten dute eta koloreak agertu dira gure egunerokoan. Eta guretzat hori beste hezkuntzaren barruan beste arlo oso importante bat da. Alde batetik hondakin gutxiago sortzen ditugu, egunero badakigulako, zenbat umek bazkalduko duten, eta umeak arduratzen dira, nigana etortzen dira zenbakiekin, gela bakoitzan dauden jankide kopuruarekin, eta gero bajatzen diogu sukaldariari. Orduan berak gutxi gora behera badaki zenbat, ikaslerentzat sukaldatu behar duen. Eta gero beste alde batetik be bai ikusten dugu egunean ipintzen duen janaria zelango harrera daukan. Eta horrek danak egiten du momentuan eta momentuko erabakiak, hartzen eta apur bet, egokitu gure beharrizanetara ez, enpresa handi batek dituen beharrizanetara, baizik eta Areatzako eskolako jantokiak eta jankideek duten beharrizanetara. Arratia Garbia proiektuan barruan niri tokau jaz zati domestikoena edo etxean kozinatzekoana, ze hor be bai elikagai pila bat xahutzen die, eta orduan, hori egin dugu, ez? Azkenean tailer bat planifikatzen ikasteko, erosten ikasteko eta aprobetxamenduzko sukaldaritza ardatzien jartzeko eta gero, ondo jateko be bai. Azkenean elikagai bat platerian jartzen dugunean ez dugu kontutan izaten, atzetik daukan lan guztia, ez? Ekoizliana eta dana. Orduan hori xahutzen badugu eta zaborrera botatzen badugu, baloriak galtzen dugu. Orduan kontzientzia bertan nahi dugu jartzia eta xahutzia, galtzia dela. Jo, pues la experiencia me ha parecido maravillosa. Los platos, geniales. Mi preferido, el que más me ha gustado, las albóndigas de merluza. A mí me parece muy buena idea todo esto del desperdicio cero. La verdad es que yo, por ejemplo, intento aprovechar al máximo la comida, pero hay muchas cosas que no se me ocurren hacer. Entonces, al final, quieras o no, va mucho al contenedor del compost. La experiencia muy guay, con ideas nuevas y, no sé, con recetas un poco típicas y un poco también, ha habido de todo, ¿no? También como innovadoras y así, entonces eso guay. Y luego en el aprovechamiento de comida, pues guay, porque al final si abro la nevera y no veo todo lo que tengo para lo que quiero hacer, no hago y se me acaban poniendo las cosas malas y fatal. Arreatako egoitzan 60 pertsona bizi dira eta 20 eguneko zentroan. Janaria bertan egindako janaria da eta sukaldari taldeak ezagutzen du zeintzuk diren, hemen bizi diren pertsonen nahiak eta gustuak eta oso neurtuta dakatez, janaria prestatzerako orduan zeintzuk diran kantitateak. Eta zeo zer bazkaltzerako orduan sobreran baldin badau, gero afarian ateratzen dugu beste aukera baten moduan. Gure helburua ahalik eta elikadura gutxien, botatzea da eta ingurumenean, eragin txikiena izatea. Es muy importante, ¿no?, que desde las instituciones, se acompañe a las empresas en todos los procesos, ¿no?, de nuevos que van surgiendo, ¿no?, como es el caso de la reducción del despilfarro de alimentos. Tenemos un ejemplo, como es el proyecto de Arratia Garbia, que van a ayudar a todas las empresas de la comarca de Arratia a que cambien un poquito también, sus hábitos e introduzcan todo lo que tiene que ver con la revalorización y la valorización de los alimentos en sus procesos y en sus dinámicas. Creemos que en este proyecto tiene que participar todos los sectores de la sociedad, porque creo que es una cosa que tenemos que interiorizar, que el problema es nuestro, lo generamos nosotros. Al final, entre todos, creo que podemos mejorar la prevención de generación de residuos orgánicos.